¡Va, sí! ¡Yey! ¡Pues claro que! Bueno, va. ¡Yey, va! ¡Ponte a gritar! ¡Ponte a luchar! Y va, check. Gaurkoan bai, gaurkoan irekita dago laugar, festivala daukagu. ¡Ponte a gritar! ¡Ponte a luchar! Ekainak bota ditu 7 egun, eta gaurkoa mozkortzea tokatzen da. Azkenean grabatu asko dastatu behar ditugu, estilo anitzekoak, nahiz eta gaur egunean badirudi ja Hazy IPA izeneko estiloa nagusitzen den. Eta, edaten goazen bitxartian eta kontzertuak ikusten goazen bitxartian eta mozkortzen goazen bitxartian, itzengo pixkatxo bat baita ere. Estilo berri hauek zer dian eta nondi datotzen. Neonek ere askorik ez dakit kontu hauetaz, baina, saiatuko gara improvisatzen, betiko moduan. Beraz, gaurkoan bai, egunon jaikuak eta ongi etorri beste, Ardo gorri nafarra, ardoriko berena, ardo gorri nafarra, ardoriko berena. Eguneko lehenengo taldea, eta hauek ere estilo indeterminatua dira. Goamentxe gaitza, aurtengo urte horrenerako egin duten garagardoa probatzen, Hazy IPA bat, eta Hazy hori termino, hemen ingelesezko irakasea dugu, zer da Hazy? Hazy, turbio. Turbio, turbio edo, ez dakit, Hasi ziren New England IPA probamos un trozo y... kontu haiekin, eta haiekin oloa sartzen zieten, eta orduan gelditzen zian garagardo batzuk, zianak, hori, turbio, euskera soain ez daite irtetzen Hazy, irtetzen... Eta hori gantzeko parezio dira, azkenean aztenean New England, ez dakiz zer, gero batek esaten du Hazy, eta orain Hazy hitz hori dago. Horentxe bedeak Beatrizek eta esan du, garai batean ez, historikoki Natur Bier izeneko beste garagardo alemaniak batzuk zian eta haiek itzirela filtratzen, hau antzeko kontu bat. Garagardo artisago normalean ez diren filtrazio kontu hori ez dutenez, ohikoa zen, ez zirela sorbilak, ez zirela crystal clear, eta orduan, Clear, nik Alemaniaz esan dut, ez ingelesez. Hoxe. Eta antzeko kontuak eta jartzen dira modan, eta orduan garagardoak hasten dira baita ere evoluzio zera bat egiten, eta kontu honetan, esaten nunez, lehenengoak agertu zianak hola turbioak edo zienak New England kontu hura izan zen, eta New England kontu aretik family bat sortu zaigu, eta Hazy IPA izenekoa beste haue antzeko parezido dira. Erratzat dira, noski, baina, gero esaten duenez, batzutan, zete dute regusto bat gozoagoa, ohikoa izango ditzateken IPA bat bai. Esan du, gora! ¡Vamos a escuchar!
Zenezkoak edo. Eta gu oraintxe, heizipa horietariko bat edan berri dugu eta urrengo nivela double, ez dakite zehostila denoi, baina doble heizi bat. Honek esan nahi du, alkohola malta gehiago eraman duela eta alkohola ere horretxegatik alkohola ikuko zaiola, azuker gehiago muztioan eta horrek ero ere alkohol kopuru handiagoa eskatzen du. Ikusiko dugu balantzeak, garrastasunaren eta alkoholaren eta gozoaren arteko balantzea zera handiko zen eta FOMO izeneko galardoa edanen dugu oraintxe bertan. Hala. Aurrena FOMO izenekua, honek ja Double Hazy IPA IPA eta urrengo taldia ja probetan dabitzala. Hau ja 30 hamarkadako musikarekin ibiliko dira. Kantantian gurasuak hementze daude, rockabilly antzekoak eta hori buruko zuloa, ingeles ez dute izena noski, honek modernoa dira eta beze mouzkoa ateatzeian gaztiak, hau gaztia dira. I cannot breathe, my heart is killing me. I don't feel like I'm lost, my walls are crossing. My birds fly here against the wall. Don't be gone, I cannot breathe. Cannot sail, cannot sail, cannot sail. Crying inside, I feel so scared. Inside my lonely mind, this room is now so dark. Wow! Ikustu ez da? Saurra, baina gari bateko saurrekin honek emaziorik ez. Nektania ditu eta badeke eskuti baten antzekoa. Hau garratza bai izugarria, baina fruta ikaragarria daukana. Eta urrengo taldia ere, hementxe zioke probaketa egiten. Bueno, Beatriz, ze mouzkoa furriko? Kontua deke, segun eta segotan entzen duzun, daukala... Inoiz ez, pasen urtean eguzkia egin eta... Ez da gogoratzen. Zumoa bailizan, baina gaur... Gaurrez. Baina, principillos Ez da gure guretu. Bueno, ez gaurrez, baina pasen urtean hau izan zan, kriston deskribimendua. Baina gaur egun ez da gure guretua ez da. Pasaen urtean izan zan, la que más triunfo. Eta... Pasaen urtean. Nos hemos hecho mayores. Mirandelo, una noche
Easolan, enkarterriak eta aiara baiarako lurren tartian dagoen Gararrotegiaren urteurreneko, 11. urteurreneko festan gazak. Eta oan ja, hartu ingeu, haizipa, double haizipa, IPA, eta esmutia sour, garratza ingelesez, eta ingoaz, ja bokadillo eta jandeu. Eta tokatze asko, ja, beltzarradak, imperial estauk izenekuak, eta oaingua, Chocotrip izenekua hartuko deu, eta trip kontorrekin txokolatezko gardo elegante bat hartzera goazak, oaintxe hortan. Eta 9,5 gradu hartakan veneno antzeko bat. Zerk hemendik aurrera ja berantza goazak, ondo hartzen goazak. Kolak haue gustatzen jatzue. Kolak haue cerveziaz. Chocotrip. Tremebum. Smoky Mountain Imperial Stout horietako batek, baina bacona, kakahuetea eta ez dakize hostia gehiago, eta gainera keturikoa Idiazabalgo gazta bezala, osea que gogorradek. Necesito un poco más, una oportunidad. Necesito un poco más. Estoy colgado. Estoy colgado de ti. Estoy colgado. Colgado de ti. La noche acaba y no amanece, y como un sueño te desvaneces. Siento que nadie me necesita. Bueno, bukatzear gaude, ya en horas bajas. Amarraren pasen urteko anibertsai urteurrenean Pero te sientas peor luego, claro. Diego Ruiz. Bartelezea botatzen da bizta. Adengo kirola. Ahí está Gori. Muy bueno.
bueno, mitiko lez, lorreko gararduek gu baino gehiago indar gehiago izan dute eta Mozkorrian hemen Herreriaz ibaiko bidea egin izan behar dute Mozkorra kentzeko, zioke, bestela zioke pakerik hemen. Gaurkoan gadarroto kontuak ezen dira, haizipa, estautak, bai kolpia, eta esmutiak. Eta, bueno, ja, errekuperauta, begira, hane, eskenatokia ziok, eta hala zelako buelta eman dudan emetik inguruan. Bueno, oso bide polita. Herreriaz ibaiaren bestaldetik. Eta, bueno, berriro ere musika dagoen tokira, 10:00 autobusa berriro etxera. Izarapean sartu burua, eta bihar arte ez dute zerren noziorik izan nahi. Eta berez, Euskal Herriko garardo bakarra, laugar bezalako enpresa txikiek egiten dituztenak direla. Beste guztiak batez. Oie, kanpotarra dira, eta alde ninean joan daitezela pikutara. Bueno, hementxe, bertoko rednekak, eta goazen berriro ere hemengo maraguntara. Aio! Eta horren artio, Euskal Herria eskatuta!